Lore Izagirrerekin gaude, Zarauzko Surf Eskolan parian, eta uretatik atera berritan, harrapatu deu. Zertan aizina, Somozko itxasua dago. Bai, gaur aizia eta egualdian nahiko lainotua eta dana, baina olatu pixkat bat daude eta oantxe klasiak ematen ero naiz, pare bat kursillo, eta nire lanian. Gogorra izan behar du, igual gaur ez dena proposa zuretzako, baina olatuak eta hartzeko ona eotia eta egon berrian hartzen, klasiak ematen ibiltzia hori. Gogorra baino gehiago erabilite dugu hori ere bai. Orduan, guk olatu horiek guk disfrutatzen dugun bezala erakusten saiatzea, bestiak disfrutatu arazten saiatzea, eta bukatu bezain laster gure eta zutea. Orduan, bilakiteko moduan edo moldatzen zea. Hoi da, bai, saiatzea behintzat. Eta guain orduan, udaran ibiltzea irakasle, eta kurtsoan zehar berriz ikasle zea zaiza ikasten. Momentu honetan IBEF naiz ikasten. Oin arte heziketa fisikoa eta tafit inditut. Tafit, zer da? Karrera eta tafit da goi mailako zikloa. Eta, bila bukatu ditut eta urten hasi naiz IBEF iten. Eta pixka eta naiz konpaginatzen surf eskolan klasiak ematia eta IBEF ikasketak. Pixkanaka aurrera jarraitzen, ze, klaro, emateu hemen surfa udaran bakarrekan iteala, baina udazkena eta udaberri jare hortxe eukitze ditugu, neko klase eukitze ditugula, eta, dana batea, hortxe aurrea. Ja, pixka zaila, igual, zaiena hori, ez? Bilak egin alizatia lana eta ikasketa gazteitzen banimadia. Zaila baino gehiago hori da, azkenian ikasketa gazteitzen diala eta lana hemen. Askotan, hemen nahonian handakatela burua eta han nahonian hemen. Zaiena hori, baina biletan oso guztua nahonez oso guztua. Laguntzen du irakasle lanetan ibiltziak, zure zeure irakasleak hurbilago sentitzeko edo hobeto ulertzeko igual beste ikasleak baino edo ez da zer ikusikan? Hombre, irakasle batzukin ez da zer ikusirik. Baina, pixkaz ja papel hortan jartzia, azken finean etorkizun batian edo ja esango nuke etorkizuna ez, ja oraina dala ez, lan batian egotia. Baina zure burua ikustia beste zerbaitian edo aldezula eta ja probatzen egotia gaurtikan, bai laguntzaula. Orduan zure burua etorkizunean ikusten duzu irakaskuntzan. Bai, ikusten dut, beste gauza askotan bezala, ez dakit zer etorrikoan, baina bai ikusten dut. Orduan, lanian oain nahon bezala, oain bezala jarraituko nuke. Hau bate gaizki, eta gustatuko litzaiak oain nahon bezala jarraitzia. Eta gauza gehiago probatzia ere bai. Adibidez, zer probatuko zenuke? Gustatuko litzaiak eskolan batean irakasle bezala, bai LH lehen hezkuntzan gela barruan, eta baita hortikan kanpo zuinketako irakasle bezala, edo baita eskolatikan kanpo irterak antolatzen, baina betire erakusten gustatzen zait, erakustea gustatzen zait. Zer ematen dizu zuri horrek? Zuke ematia besteik, gero zer jasotzen dezu? Ikustia ez, nik ikastetena, nik ikasten detenean ni sentitzetena behai erakustia o ematia eta ikustia ari diala progresatzen da, behaiek surfian adidez badiala gai, behaiek ikasitako horrekin disfrutatzeko, nahi horrek asko erakusteik, asko emateik bintzat niretzako. Guretzako goza bat izan da zurekin egotia, eskerrik asko, urren arte. Zuei. Bale, zorte hor.